zerbait berezia egitea pentsatu zenuten, eta hortik sartu zen piano bat bertxotan ideia. Nik uste, puntu jakinen azan, guk demostratu beharrak dukela, egitaz improvisatzen eginela, ez zela zerbait prestatutako, ez? Batiz bat behaiek eragokitzeu momentu oro zejo berdeun, eta zer nahi duten entzutia. Orduan, kontzertu batea jutia, zeuk nahi desuna entzutea baitare, privilegio bada, ez? Zaritzen naiz nire tristurak estaliz, ta egunero ospatuz kantua bakarrik dela. Nire bihotzaren taupadak argitzen ditun kandela, maitale ezkutu batek lez gelditzen duen horena. Doinu ez dizko batekin gitarra nekatu honekin alaituz gau bakartiak, ta irriz marraztuz egunak. Piano bat bertzotan, halako emanaldi, kantaldi, egitaldi bada. Bertan, publikoa da protagonista, eta gu bereien nahiak betetzeko puntu bat besteik ez gara. Eta, improvisatzeko ere zera handia behar dezuna, ezta? Ausardia handia eta gustu handia behar dezuna. Hirugarren urteurrena ospatzeko gaur gauean Azpeitian egingo duten emanaldian sorpresak izango dira. Pianoa eta bertsoarekin improvisatu dezazu. 21 urte ditu Beñatek eta gustoko ditu erronkak. Gaur gauean Azpeitian zer gertatuko den ez daki, baina badaki zer gustatuko litzaioken. Gustatuko litzaioke ateratzea zerbait orain okurritzen ez zaitena. Ez dakit, beti bertxotan eta politia izaten da, espero ez dezun zerbait jartzea zutenean ez, gai bat. Saiatuko naiz improvisatuz, erritmoa eramaten, pianoaren txuri beltzari, kolore pixkate ematen. Doinu ez dizko batekin gitarra nekatu honekin alaituz gau bakartiak, ta irriz marraztuz egunak. Errima eta jolas bakoitza nire Espainetako hitza, direla bakarrik nire irriaren giltza. Lortzen dut kantuen bidez soil bat bada ere, aldentzen naiz mundutik, aldendu infernu hontatik, ingurua kantuarekin koloreztatu, lotzen haute kate hauek apurtu, zazpi doinu alaitzen dut zeru muga, zuen ganaino abestu.
Momenturik ez dizkoena, minuturo, segunduro, aske mantentzen nauena, gartzelako nazetik lortzen du